can't make my own decisions. I make any with precision. Or maybe you should tie me up so I don't go. Informatikako herri mailako zikloan, ordenagailun osagai ezberdinek eta identifikatzen behin ikasi deule, ja, bere montaia egiten du pausoz pauso. Gero ondoen, ordenagailuk abitzeko behar ditun sistemaragile ezberdineke ezartzen trebatzen geha. Interneteko atzipenare beharrezkoa deu, bertan sartuko di sare kableatuk, paneletan montatzen ikasten deu, eta gero arigabekok routerretan konfiguratu beharko diteu. Web horrin diseinuare lantzen dugu, bai HTML eta zein eduki kudeatzaileak. Metodologia dagokienez, gure ziklo oso praktikoa da, eta praktika bidez ikasten dugu. Geletan espazio zabalak diteu, eta bertan aurrekalden espazio gela orokor bat dugu, gela guztitan, eta atzekalden praktikak egiteko behar deun guztie daukeu. Ziklo egiteko modu ezberdinak eskaintzen diteu, horietako bada duala, nun ikaslek lehenengo urte guztie ikastetxen egiten don, eta bigarren ikasturten alternatzen ditu bai eskola zein enpresa.